sustatu. Erauzketaren aurkako mugimenduak aurreko urteetan bezala, irailaren 9an, Donostiako estropaden bigarren igandean, Kontxako hondartzan iztakate bat egiteko deia egin nahi du. Besteko 11 lehenengo harraparak. Iztakate honen bidez, Donostian eraikitzen ari diren erraustegia gelditzeko eskatzen dugu. Eta aldi berean, hondakinen berriztapen sistema eraginkorra Gipuzkoa osora zabaltzeko. Naiz eta eraikuntza lanak aurrera doazen, naiz eta banku eta enpresetik sinatutako kontratuak edozein kasutan Gipuzkoarroi galera ekonomikoa handia eragingo diguten, hobe da lehenbailen gelditzea arrazoi askorengatik. Hauetako batzuk hauek dira. Erraustegiak gelditu ez delako beharrezkoa bat. 2017an, Gipuzkoan, 150.000 tona errefus sortu ziren. Eta agintariek beraiek diotenez, joera gero eta gehiago bertzikulatzearena da. 2022an, 170.000 helduko garela esan dute uztailean bertan. Gogoratu erraustegia urtean 200.000 tona zabor errezteko diseinatuta dagoela. Gipuzkoako 89 herritatik 60 hondakinen ehuneko 90 baino gehiago bertzikulatzen dute jadanik. Eta urtean, pertsonako 100 kilo errefus baino gutxiago sortzen da. Gipuzkoa herri handienak maila honetara heltzen direnean, eta horretarako borondate politikoa besterik ez da behar, urtean 70.000 tona baino gutxiago sortuko da. Markel Olano eta Jose Ignacio Asensio jaunak nondik osatuko ditu Urbaser enpresa txinatarrak 200.000 tonako labeak betetzeko faltatu zaizkion hierenak, nondik ekarriko dituzte. Erraustegiak gelditu behar da, geratzen den errekus tonak tratatzeko, kasurik okerrenean erraustegian sortuko dituen zepa eta erraus toksikoek parekoa, badagolako alternatiba merkeago eta osasuntsuago bat. Aurreko legealdian mahai gainean jarri zen alternatiba. Desunertizazioa, konpostatzearen antzeko prozesu baten bidez. Erraustegiak gelditu diogu, pertsonen osasunerako larriki kaltegarria izan daitekelako. Mundu osoko ikerketetan agertzen den moduan, eta Gipuzkoako sendagile askok behin eta berriz salatu duten moduan, minbizi desberdinak, malformazioak eta abar sortzen ditu. Erraustegia gelditu bestetik, Gipuzkoan aldaketa klimatikoa sortzen duten gasen igorle nagusia izango delako. Erraustegiaren tximenetik sustantzia oso toxikoez gain, CO2 eta nitrogeno oxido kantitate oso handiak atmosferara botako ditu. Eta hau ez du inork zalantzan jartzen, ez da errausketa defendatzen dutenak ere. Errausketa gelditu, azkenik, bere eraikuntza eta funtzionamendua oso garestiak direlako. 1.000 milioi euro baino gehiago, Gipuzkoarro poltsikotik, ustelkerik kasutan nahastutako multinazional baten eskuetara joango direnak. Azken batean, gure diruz, gure osasuna eta ingurumena kaltetzeko tresna ikaragarria egin nahi dute. Interes ezkuturik ez ote dago, hau bultzatzen duten politikoen aldetik, hori galdetzen dugu. Ustelkeria Espainiako arazoa bakarrik ote da. 103ko komisioa Kataluniara mugatu altzen, errausketarik ez, hori diogu. Mobilizazio honek sindikatu hauen babesa du, ELA, SK, LAB, Comisiones Obreras, N, Esteilas eta baita talde politiko hauena ere. Alternatiba, Bildu, Ezker Anitza IU, Irabazi, Podemos, Sortu, eta azkenik talde ekologista hauena ere bai. Guzti, ekologistak martxan, mobilizazioa,